Segui, Pasa el Lupe, venga, venga. Lupe, el panel. Segui, venga, venga. León. Jota, toque hartu, venga. Tienes que bajar las escaleras. Y luego a la derecha. Ahí, un poco las escaleras y a la derecha. John.
Arratsaldeon berriro. Hamargarren udaberri egiteko bigarren final. Infantil kadete maila. Gerriko Gorri. Iruindarra Mikel Gorospe. Bere atzerakoa Frantziatik landetatik Puente Ducamp. Gerriko Gonbidez aurrelariak olabatetara Josu Soldaba. Bere atzerari Zestaki Ibai Dominguez. Etaia Mide, Dorten Dele.
Salam Ibu Indonesia.
Xavi Sánchez. Gereko Miguel, aurrelari, hirugarrene, Miguel Iribarren. Eta atzeraria, sopelatarra, Markel Silva. Eta Miguel,
Kalau rawat Marcus dari Persaya.
Cállate, Xavi. Xavi. Asko bai ez. Asko bai edo ez.
Cabutan hoy. Ayan di ko bakal partida. Balik ke Rus, Elite Menako. Jericho Gomez, Franciari, Lucas Urkumigaray. Etapere atzerari Benoit Chatelier. Jericho Gomez, Ibitarra, Dani Garoli. Tapere atzerari Bayunati, Valentin Campo. Epaia bicara dulu, foto dari.
Ujar tela.
Contract tiempo.
Gabón de hoy. Buenas noches. Jarraian, jaialdiko bosgarren partida. Paramonez, egiten mailakoa. Gerriko Gorriz, Frantziatik Jon Gabillet. Bere atzelaria, Argentinarra Barcelona bizi dena, Emiliano Estuzka. Gerriko Urdinez, Iruitarra, Julen Mendizabal. Bere atzelari, Bilbotarra, Imanol Ibañez. Epaileak izan arroioa, Jorge Moreño.
Selamat ini Supari Warrior Atasana.
Segundo lugar de todo. Concreta esa tatzena, ya está en segundo lugar de concreta esa tatzena. Ya son todos, ya sabes. Gabon denoi, sari banaien akinaziko geha, hamargarren alabetik egite txapelketa honetan, Benjamin Alevi mailan azpi txapelketak, Aratza Riba eta Jon Lerma. Benjamin Alevi mailan 2024ko txapelketak, Xiken Sorio eta Manuel Gamatxategi. Zorionak. Infantil kadete mailan azpi txapelketak, Mikel Gorospe eta Quentin Dugan. Txapelduna, 2024ko txapeldun handiak, Josu Sobero eta Herri Domínguez.
Ogeiru urtezazpiko txapelketa. Azpi txapeldu, Julen Urtijo eta Xavier Sánchez. Ogeiru urtezazpikoa txapeldunak Mikel Aguilar eta Markel Serra. Paleta Larruz, elite maila, azpi txapeldunak, Dani Berroi eta Valentin Campos. Dimia Dominiko txapelduna, Lukas Urturigaray eta Benoit Txatener. Zorionak. Azpi txapeldun, Julen Mendizabal eta Nor Ibañez. Dimia Dominiko, Palamotzeko txapeldunak, Jon Gabilet eta Emiliano Eskurta. Ogeiru urtez azpiko finalera. Finaleko pilotari onena, mejor pelotari de la final, Mikel Aguilar.
bederatzi maila. Finaleko pilotari onena Lucas Urturigaray. Palamontes, pilotari onena, mejor pilotari, Emiliano Escurta. Eskertu nahiko genuke, Zumarrako udala, bi egun hauetan eman dizkigu legeztasun guztiagatik. Eskerrik asko, eta ea hurrengo urtean denak elkartzen gara, hori berean, gure berean. Eskerrik asko gehiago